Kaixo, nik Sara dut izena eta gaur Booktuberbun lehiaketan parte hartuko dudanez, sari izeneko gizona eleberri laburrari buruz hitz egingo dizuet. Liburu hau Bernardo Atzagak idatzi eta argitaratu zuen 1900 eta 96. urtean, eta bera euskal idazlerik garrantzitsuena ez, baina ezagunena eta sari askoren irabazlea da. Eta liburu honen edizio berria egin zen 2014. urtean, eta hori dago, bai? Liburua lehenengo karlistaldian girotua dago, eta eleberriko protagonista Martin Zaldiaz, Martin Zaldiazen historia kontatzen digu. Gizon honek, Sara ez izenez, Zumalakarregi general karlistaren agindupean egiten du lan, baina nola egiten du lan? Espia moduan eta liberalen kontra. Eta beraz, gerraren garapenarako oso garrantzitsua den informazioa bidali behar dio generalari. Eta, jardun horretan izandako abenturak kontatzen digu liburuak. Gerra hileroko eleberria izan arren, bakea aldarrikatzen duen liburua da, eta lehenengo momentutik historio misteriotsu honek harrapatu nau, eta beraz animatzen zaituztet guztiei irakurtzea, ze pentsatzen dut gazteentzat zein helduentzat egokituta dagoela, eta miresgarria iruditu zitzaidan, beraz irakurri behar duzue. Eskerrik asko entzutegatik eta gero arte.